Kaixo berriazale, korriklika saioa dau, 3. atala, 3. eguna izan du gaur 21. korrikak, klika leloa zabaltzen ari da, herriz herri, Nafarroan egin du orain arteko bidea, 3 egun garestik abiatu, atzo Herribera aldean ibili ginen, gaur berriz Iruñean, sekulako jendetza ikusi dugu, Iruñeko kaleetan, Aldezarra leporaino beteta, Larunbat arratsaldea izanik, Iruñan ohi den bezala oso giro ona, eta aldarrikapena ere bai, klika leloa zabaltzen ari da urtengo korrika, Nafarroan badakizue, aldaketaren legealdia azkenetan da, maiatzean izango dira udal eta foru hauteskundeak, eta horri begira aldarrikapen ugari ikusi ditugu gaurko korrikan, besteak beste, Nafarroko Parlamentuko kilometroan ikusi ditugu aldaketa babesten duten 4 alderdietako ordezkariak, ikusi ditugu Iruñeko udaleko ordezkariak, Nafarroko gobernukoak ere bai, guztien ahotan aldaketari eusteko premia, Euskalgintzako ordezkariekin ere izan gara, aldaketan sakontzeko premia nabarmendu digute guztiek. Esan dezakegu esperotakoa ez dela bete, ezta? Horrek ez du esan nahi urratsik eman ez denik, urratsak eman dira. Esan dezakegu maila instituzionalean ordezkarien aldetik presentzia handiagoa du euskarak zalantzari gabe. Plan bat ez du inoiz izan euskararen normalizazioak Nafarroan badu, eta hori lankidetzan eginda plan hori. D eredua zonaldirik kaltetuenetan ere, aurreko gobernutik balin bada zetorren neurria balin bazen ere, zabaldu da. Urratsak eman dira zalantzari gabe. Nolabait esan dezakegu partida jokatzen hasi dela Nafarroko gobernua, ezta? Eta jokaldi batzuk egin dituela. Baina iruditzen zait partida hori berdintasunean jokatzeko eta zelai horrek parzela ezberdinak dauzkala eta izaten segitzen duela. Orduan partida horretarako nolabait ere orubea eta zelaia ez duela prestatu, ezta? Eta hori da herritar guztiei eskubide berberak aitortzea eta ofizialtasunari bide ematea. Bai, nik uste dut baietz, espektatibak oso garai ilunetatik gatoz, ezta? Eta herritarrak eman dion sostenguak ekarri du euskararen egoera, gaur egun dagoenera. 30.000 hiztun berri irabazi ditu euskarak, ezta? Nafarroan. Eta iruditzen zaigu garai horiek atzean utzi eta nolabait ere normaltasunera eta euskaraz bizitzeko helmuga horretara beste abiadura batean joatea espero genuela, eta abiadura hori edo bide horri lehenengo urratsa ofizialtasunarena zen eta ez da eman, eta hor uste dut nolabait ere gure espektatibak edo zapuztu egin direla, ezta, neurri batean. Maiatzetik aurrera nik uste dut Euskalgintza aurreko urtetan eta bere bizitza guztian ohitua edo lan egiten ohitua dagoela, eta baldintzak edozein izan da ere, makurrenak izan da ere aurrera egin du eta aurrera egingo du. Eta emaitza dena delakoa izan da ere maiatzean, atzera pausoaren proposamenak etortzen balin badira, eutsi egingo dio. Eta bestelako urratsak emateko aukera baldin badago bultza egingo du. Beno, esaten aldugu aldaketa esanguratsua izan dela bai Iruñan, bai Nafarroan oro har, baina aurrekoan esan genuen Gareseko korrika hasieran, oraindik ere iruditzen zaigu aldaketa ez nahikoa eman dela euskaldunon ikuspegitik, eta oraindik ere lotsagarria da, zonifikatuta dagoen herrialde batean bizi behar izatea, eta aurrekoan Garesen bertan eremu mistoan baginen ere euskaldunon eskubideak ez zeuden bermatuta, 4 kilometrotara mainerun izan ginen eremu diskriminatuan delako horretan, are hizkuntza eskubide eskasagoak ditugu Nafarrok, eta gaur Iruñan hizkuntza eskubide batzuk teorian aitortuak baditugu ere ez ditugu bermatuak, eta horregatik argi eta garbi uste dugu badela garaia aldaketa benetazkoa izatea, eta aldaketa pasatzen da herrialde osoan euskara hizkuntza ofiziala izate horretatik, ez? Hombre, ni konbentzituta nago euskaldunok aldaketa bultzatzen jarraituko dugula, maiatzaren 27an oraindik ere aldaketa egongo dela herrialde honetan, eta benetako aldaketa maiatzaren 27 horretatik aurrera etorriko dela, ez? Eta guztio bultzatutako aldaketa izango dela, eta benetan euskaldunok behingoagatik jada lehenengo mailako herritarrak izango gara nafar guztiak bezala, guztiok berdintasunean, justizian biziko garen herrialde zoragarri honetan.
2015 urtea. 19. korrika Urepelen hasi zen. Herria jendez lepo zegoen, eta hainbat kazetari bertaratu ziren korrikaren hasieraren berri ematera. Hainbeste, non ez baitzegoen denentzat lanerako lekurik. Ez, benetan, ez ziren kabitzen. ETBek programa berezia eskaini behar zion korrikaren hasierari, eta ez zegoen beste aukerarik. Bakoitzak bereari eutsi ordez, zerbait bateratua egitea tokatzen zen. Hedabide guztiek elkarrekin prestatu zuten telebistarako programa. Eta ondo irten zen esperimentua. Ordutik ohitura bihurtu baita programa denen artean egitearena. Aukera bakarra zena, aukerarik onena da orain. Horixe daukate leku txikiek, horixe dauka gure herriak. Elkarrengandik urrun sentitzen garenetan ere, ezinbestean gertu gaudela. Hautatu egin behar zeri jartzen diogun arreta. Ez daukagun espazioari edo daukagun horri. Euskaldun den guztiak burua altxabeza. Morenean ikusteko Euskaldunon hizkuntza, korrikazale guztiek hause eskatzen dute. Nola zabaldua dagon presia bezate. Ureteletik bigora, abiara din korrika. Ureteletik bigora, abiara din korrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Goizeko ordu txikitan helduko da korrika Donibane Garazira. Larzabaletik barrena Zuberoara joko du gero, eta goizean goiz iritsiko da Maulera, Zazpirak ondoren. Lapurdirako bideari ekingo dio jarraian, Dona Pauletik barrena. Baionara, arratzaldean helduko da korrika, Zeirak aurretik. Angelu eta Miarritze iluntzean igaroko ditu. Eskerrak, gelditu behar pixia. A ber, Ramoni, nola esango dizut? Ze? Hasi ginenetikaran hobekuntzaik ez tezuin. Home, zertxo... Kilometroko? Bai. Ostun pausure ez dituzuiten. Da, hoi oso gutxi da, Ramoni, hoi oso gutxi da. Bakizu ere, Antzune. Loitzune. Loitzune. Oie ez tezu ikasten. Bai. Hala ere musika pixka batekin, ez dakit, baina hola, txunetik eta igual musikakin, ez? Hortan arrazoiak azuz, korrikake beti musika ateatzeu, korrika iten launtzeko. Erritia da, Venga, aukeraketa bat ingo deu. Vale, jarriko izut, oain arte indianak, eta zuk aukeratu. Bai, hoi nun nitxez. Mendikan ateako izut. Bai. Tak, beira. YouTubeen, ez? 1980. Bai? Xabier Ramuriza. Era, aitu. Hau bai? Hau bai, bat. Bi korrika, bi eran errikadi. Hau da ritmoa! Hombre, zuria bai? Bueno, baina ez ez zingo? Baina, eske egila da? Ai, amurizak nola zekin, A ber, egena ikasteko adibidez hau erra. Erresa. Ondo. Bat, korrika, bi, korrika, ondo. Euskarari. Ondo. Bueno, aurrentzako ere, ona, edukatibua, didaktikoa. Bat, bi, ta, hiru, tak. Ondo, nik ez dinot inungo peaik ikusten. Baino mantxu bat da. Bai, igual, 11 egunen ordez, berrogeita lau egun korrika, bat korrika. Ondo. Hau oso mantxua da zutzako, Ramoni. Venga, beste bat. A ber, beste bat. A ber, 1982. Akelarre. Gogoatzen dut! Numero ginean! Hau bai, Ramoni! Gizartearen emagalduak! Gizartearen emagalduak? Bueno, mira, txondo laro gehitabi, igual kontekstu hartuta, Atzo ginen gizartearen emagalduak. Botazu? Botazu, bai. Pero 25, Lontxo Aburuza. Ondo. Entzun dezan.
Hombre, korrika egiteko... Arnasa gabe, oza... Iritsi bartzea, ez da gizel tonota, hoi korrika egitezun bitartian kantatzeko gaizki. Ez, eta polita. Ematezun Montserrat Caballé? Bai, Barcelona! Eta bestiak emerkurik. Korrika egiteko... Haue arnasa gabe gehatzeko? Eta bogate? Ja. A ber, hau egia esan ritmo gehiagoaka, honek. Baino arrasa gabe gehatzea. Ramoni, eta zutzako hau ez da. Nun hartzezu arnasa, eta nun bota? Ez dakit? Agaro? Korrik. Oi bai, guria bai. Guria bai, orkaz betera da. Kakilo guria, korriku, kakiku, rikiki, tukurru, Haure kikirriki. ikastez bazu, indezak ezu inglesoko kantakin ite dena. Hori ja da. Eta ematu bakizula, bestia. Karriku, karriku, kalekan ikuak emate, ui, Madonak entzundo alue. Ara mangoituak. Lekuko hartuta Madonna. Gu aekakoa gara. Hor komplejori gabe. Epa, egun, Santi Mamine. Aekakoa gara. Gu. Ia ez dakigun oiztik, gure hizkuntza aurrera doa. Euskaldun dena esanak hau, hola, hauts aingerutiar bat? Hombre, mira. Ez entzuten, neria. Bueno, tira, ondo, egun Santi Mamine, ezaguna zan. Hala ere pixkat... Sekta itxura... Bai, pixka, bai. 83an. 83an, zertzen, 83an. Tapia eta Leturia. Aide korrika. Guatzen dut. Harina dantzatzeko egun amaten. Oinatina txintxika nahi gertatu. Tak. Korrika. Trikitixa. Bia, 80ko hamarkadan, Bai. Aro modernoa sartu ginen. Erdi arotik aro modernora. Bai. Ja, utzi ziran nolako, ez, ahotsa aingerutiar. Ahotsa aingerutiarrak alde bate utzi. Utzi? Eta trikitixaren aroa hasi zan. Gure esentzia, hortxe, hartu, berreskuratu guria dana. Horrek bai, trikitixa, kakilo guria, xaguria, dena guria. Trikitixa, hor bai. Hoi hartu genuen. Hoi hartu. Trikitixaren aroan sartu ginen. Osondo. Zebira, korrikako abesti bat trikitixa gabe, ez da korrikako abesti. Ez da kantu euskaldun bat. Ez da argelditzea nia. Naita ezin baten nia. Sustraiak ikusi behar dia. Ta onta bai, hola zizan, polita hau, polita. Tapia Leturia, gehiontzian. Tapia eta Leturia geho horretorri zan Gozategi. Gozategi ura ere. Bueno, Gozategi. Jo intzuten bizi ganoraz, Kepa Junkera. Maixa Taixiar. Ale Sardui. Ale Sardui, orduan, trikitixakin? Hoi leku guztietan, no? Bai, da. Telebista piztezu? Tales. Ale Sardui. Bai. Irratia piztezu? Ale Sardui. Bai. Labadora irekitzezu? Ales. Arkondarie! Austuraren garaia. Hau da, rigi! Ondo!
Rigi eska hor garaia ta. Claro, austuraren garaia. Ireki. Hola ja, tentzan pixkat ja esan, denain, guria bakarrik, ez, guria zabala. Claro, eta hor txetorri zian gero, austuraren garaian zein sartu behar deu. Mikel Laboa. Hemen. Ta Mikel Laboak oite ban, euskara zaida. Bokalak betidanik euskara izan da, Hoi gu bakigu. Hoi bakigu. Euskaraz. Euskaraz. Korrika. Gerora ere bai, teknoa. Korrikako abesti bate, trikiti xakin. Guria. Kilo, isa, guria. Goze ginen, trikitixan. Tak, teknoa, tak. Baina beti hor, trikitixan. Eta gero, bapatian misterio bat gertatu zan. Ze berri ze, oskorri etorri zan. Trakatik korrika, kirriki, korriko, tikirriko, kriko, pikirrika, tikirriki, takakoto, ez. Gure peletik Bilbora, agia dadin korrika. Euskara gora eta buelduko korrika da. Nola exactamente, osea, euskara da kanpora. Herrietan ahaldun gaitez. Euskara da kanpora eta denok korrikara. Nik ez dut ulertzen. Metafora bat izan. Nik ez. Euskara da. A ber, euskara da kanpora eta denok korrikara. Oskor. Nola onartu du. Hor, adiz ondo bat ez ondo. Obi. Baina abesti hontan berriz atze sustraietara berreskuratzea, gure... Karo, euskaldunak beti bakigu. Ez du jakingo? Bakigu. Nekez uzten du sorterria sustraiak handituenak. Loitzune. Aekan ni sartu barko nintzateke. Tipa, ze saldi borobila. Nekin korrikan ikasita gauzak egin. Horren estereotipoak dira, runerrak tontuak zeatela eta ez du zertan. Hoizeinek esatu tontuak gehala? Ez, entzun da, ez dakit. Bueno, venga, guazen, a ber. Eta geho, ja, hau gustauko zaizu, Ramoni. Eldurira! Guazen, Ramoni! Izkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri garatu gara. Bailazoak, eskapistak, herri beran ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri garatu gara. Herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta batik bat, denok bat, bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat. Bihotzeko ekilibristak, zuirenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri garoko gara. Hirugarren eguna Nafarroan igaro du beraz, 21. korrika honek, behin Nafarroako zatirik gehienak eginda Ipar Euskal Herrira joko du gauean, Zuberoan, Nafarroa berean eta Lapurdin izango da bihar korrika, besteak beste, igande arratsaldean Baionan Lapurdiko hiriburuan izango da. Hirugarren egunak eman dituen irudirik onenak eskainiko dizkizuegu jarraian, saioa Alkaizak Goailarren bertsoz lagunduta. Bihar arte.
Nekazaria, neo-hipsterra, runner guaiena, zenez alferra, aditz trinkoen militantea, karekin duena gerra, karekin duena gerra. Euskaltegiko marginatuan gela barneko liderra, harri gaineko muskerra, ta 1120 taldetan banatutako ezkerra, banatutako ezkerra. Langabetua, kale mimoa, 100 urteko Andre Irmoa, belainoak ere ilundu, ezin dun optimismoa, ezin dun optimismoa. Transak, boierak, marikak eta guztien algoritmoa, pertsona anonimoa, denak korrika euskaraz josten, herri honen erritmoa, herri honen erritmoa. Zoratutako jende erreka, izerdi putzu den kamiseta, buruak ezin ulertu duen gorputzaren hausnarketa, gorputzaren hausnarketa. Zipatutako kulero buelta, txipitxapale erketa, amets baten silueta, Euskal Herria deitu ohi dugun utopiaren maketa, utopiaren maketa.